alabatxorik baldin eretzat, hazi espaldin badezu, orain dainoko nere pausuak pagatu biharko dituzu. Hortik ibili, handik ibili, Maria Palmango. Nik zure kokotza, iruditu zitzaidan monona gaztainan morkotxa. Eta divertitutzera, zapatak erositzera, oso politak baziran eta ez nuen egin atzera. Gaitzazu ta gurekin errukitu. Zabaldua dago Euskal Herrian kantatzeko ohitura, nola lagun artean, familian, hala mai inguruan, elkarteetan eta abar. Alaitasuna eta tristura agertzeko bidea da kantua. Espresio biderik herrikoiena agian, denon eskura dagoena. Etxiak, familiak ez eragina handia dut, egia esan alde batetik afizio handia zeon, etxien kanturako, instrumenturako, generalien. Eta, bueno, holaxe, kantatzeko itxura handia, laun artean, erretean. Gura amagontziak garbitzen zion bitartin, anelkartzen ginean, anaiarrebak, atea, ama, eta kantatzen hasten ginean. Kantazarrak eta holakuk, ez? Eta geho, denbokin lagun artere zabaldu zen hoi, kantatzeko afizioi. Lehengo mendearen erdialdera, euskaraz aritzea ere galerazila zegoen. Gerrak kultura mailan utzitako ondorio negargarriari buelta emateko asmoz, Gaztedia garaiko erregimenari aurre egiteko bideak bilatzen ari zen. Ez tokamairu mugimendua sortzearekin batera, sorkuntzako disiplina desberdinetara saiatzen hasi ziren gazteak. Eskultura, pintura, antzerkia, literatura eta nola ez, kantagintza. Ordutik, bertsolaritza baztertu gabe, kitarra eskuan, beste herrialde batzutatik hartutako eraginaz, euskal kantagintza berriaren oinarriak jartzen hasi ziren. Non nahi izaten zen kantatzeko aukera, euskeraz egiten zen guztia bultzatzeko gosea baitzegoen. Oiartzorrek toki garrantzitsua izan zuten ibilbide hontan. Mutiko eskorra ginela, 15 urte tartioitan, Oiartzunen fenomeno oso, aipagarria zion intxixu kultur taldearen inguruan, haurtzara ikastolaren biziko movimentuak eta bar, eta Ibargainen antolatzen ziren Ibargaingo zelai hartan nango kantaldiak, ez dokamairuko jendiekin, bertso saioak, igande guarditan taola, eta, hoxen gu oso txikitatik antolatzaile jende honekin eta parte hartzen genuen, sarrerak saldu, kartelak kolokatu baiara guztian. Guk gure era sentitzen genuen abertzaletasuna, eta gure abertzaletasuna horrei eta gerun frankismuri erantzun bat emateko gure ekintzak aurrera ateratzen saiatzen ginen, baizela kantagintza, baizela bertsogintza edo baizela teatrogintza. Hori izan zen helburu nagusia. Aurren hasi ginen Lartaun bezala, baina eztabaidak izan genituen eta intxixu izena eman genion taldeari, eta sasoiaretan gazte kuadrilak gurekin ibiltzen ziren. Orduan antolatzeko potentzi bat nola bai ginen, hasi ginen hainbat emanaldi eskaintzen. Baiziela bertsolaria, baiziela omenaldia eta baiziela ere abeslari taldeak. Gure ekintza nagusienetakoa izan duzen bat Balberdei omenaldi eskaini. Eta Balberden omenaldi honen barruan antolatu genuen ez dokamairu, kopla zaharrak. Gero hurrengo emanaldi bat eta horire garrantzitsua izan zena zen hiruan Uztapilei omenaldia. Eta horren barruan ere abeslari talde bat etorri zen kantuk eskaintzea. Kantun gora bera guzi hori beti ematen genuen Ibargain. Garai hartan Xabier Let eta Eugenio Arozen eta
hor bitzekin joken garen afizio lan horietan. 60. hamarkadan hasi zuen bere kantari ibilbidea Julenek. Eztok Amairuren sorreran eta garapenean parte zuzena izan zuen, abangoardia eta tradizioa elkartu nahi zituen mugimendu artistiko kultural honetan, garaiko artista euskaldun askorekin egin zuen topo. Etenaldiak etenaldi, ez zion inoiz kantuak egiteari utzi. Sorkuntza lanak baztertu gabe, berreskurapen lan handia egin zuten. Gaur egun ezagunak diren berso asko, bilduma disko haietatik ikasiak dira. Goratzen dut Xabierrekin jaialdi bat, lehen jaialdi antolatzea zenbat kostatu zitzaidan. Bea politikan sartu bat zegoen, diputazioan kulturan, eta nik bea harreman personalikan ez neukan, eta pentsatu nun, hainbeste gustatzen zidan bea eta jende askori, egon batin junitzen zuzenean, eta bea galdetu, Xabier. Politikanago, baina politia zango jukuek, eta ni bezalako jende askok nahiko likek kantatzen jarraitzia. Eta orduan, beak esaten zian inkompatiblia zela, jende asko gaizki ikusko lukela, eta bueno, nik denen kontra nion, eta azkenin lortu nun Xabier kantatzea etortzia, izan duzun izugarrizko arrakasta, eta nik ustut bigarren bizialdi bat eman ziola bere kantagintzan jaialdia hartatikan aurrea. 3 urte da, hementxe kantatu genuela, Antionek eta Bilok, eta gaur ere, hemen gauzkatzue. Poza ematen du, baina beste alde batetik, zuen aurrean berriz ateratzeak, beldor pixka bat ere ematen du, hori da egia. Izotzondoko eguzkin eguaren farre, olerkariak noiz baitiri goratzarre, emek idukitxaroz piztu garailarre. Eguzkirik ez dute leiotan zabia, hau jolasik ez dago gaur zure kalean, odeie litxurratu itxasoak horro, gizadi bat geldirik gero bat batean. Hots, hots, bizion oinok, hots, hots, bizion oinok. Txirritak neska azti jarritako bertsuak. Predikadore baten gizan baino giza juarki deskuidatzen zen. Esaten du, izugarriak esango balitu bezala, neska aztien, neska zarren kontra esate ditu beste batzuen artean honako hauek. Amarrak alde arte ez datoz etxera. Jode, amarrak alde arte. Gaur, berso egin behar balitu hitz bat gehitu beharko luke. Goizeko amarrak arte ez datoz etxera jarri beharko luke, baina, bueno, hoi denborak dira. Oraingo neskatzen jazkerak edo beste izenburu bat egin txirritaren ara neskatz gaztia. Ara neskatz gaztiak zuentzat bertsuak, bistan daukazkide nahi petxuta besuak, ez ziran ala bizi zuen gurasuak, esperantza ederra daukate gaixuak, zartzera pasatzeko modu erosuak. Azpiegiturak sortuz, euskara hutseko emanalditara joateko ohitura hartua zuen entzuleak. Garai hontan, abeslariak, kantugileak eta taldeak ugaldu egin ziren haieka guztietan. Normala zen hasierako haiek jarri zuten bideari segitzea.